Eguerdion, Joseba, izornen naizak ebaso jatetzetik eta bertan gaude Aspe auzoan eta gaurko egunan akebaso jatetzea erakutsiko dizuet. Akebaso jatetzea jaio zan oindala 15 urte, bagoiez 16 urte egiten. Sortu egin zan talde bat, Fernando Canalesekin, eta talde horren barruen niri sartu egin ziaten bebai. Joseba, badakit basabizela holan petxetan apur baten hazin izingo da akebason historia. Oso erraza da. Da 17. mendeko baserrize bat, etxebizitza bidie, da alde batien jabiek bizi egiten zian, da bestien zeukaten alokatute familiza bateri. Egun batien familiza june egin zan, da akebasok bihurtu egin zan Bilboko jesuita ikastetzeko umien baserrize. Da oindala 16 urte, oiningo dugu 16 urte, sortu zan idaia akebaso jatetze batien bihurtzie. Sukaldea, dala betiko sukalde bat, bai emoteotzagu toke hori berriztute edo gaur egunengo gauza hain politxe guztetan jakusenakin. Eta gaurko egunan prestatuko dizuet tostadak. Da ikusiko zue zelako gozuek. Jendie dino, direla Euskal Herriko tostadarik onena. Baina, ikusiko dugu. Eta Joseba, bertan dekogu Inigo sukaldeko jefie. Orduan, Inigo, hasiko gara ogia mosten, barra batetik 5 pertsonako tostadak aterako ditugu. Behin, ogia jasatitute, oin egingo duguna izingo da. Arrautzak, pote bati emota, oin azukrea, jungo nazni botatzen, apurka-apurka, oin azukrea bota bezain laster, hasiko gara esnie botetan. Dana ondo dauenien, botako dugu nata purbet, da oin ingo deguna izingo da. Ogia sartuko dugu potien, da gerotsuago ingo duguna indako mezkla guztize, bere barnean botako dugu, eta hauze itxiko dugu 4-5 ordu itxi gora bera. Hau, indagero, ingo genukena izingo zan ja frigidu sartina batien. Joseba, kontotxu bat. Bakizun nondik datorren errezeta hau. Hauze, nire amomak iten zaben, etxien ikusio txikitatik. Karnabalak etorten zienien amomak beti ite oskun alakue. Da, bertora etorri ginean esan eban, da zergatik ez dugu ipiniko nire amomak iten zaben tostada gozu horrik. Da bertan daukazu, zelakoak zian aintzinekuek. Gero eta denbora gehiago utzita, gero eta kremotsuagoak egongo dia behin frigidute. Hartuko dugu urina, botako dugu sartinan, da azukrea botako dugu berez ganean. Da horrekin ingo duguna izingo da gozokia, karamelue ingo dugu. Honekin zer lortzen dugu? Barneko esne hori mantentzie. Orduan, zuk apurtu iten dozunien tostada, urtengo die zuku guzti horrik. Eta benetan, itzela dauela. Dauze da akebasoko tostada. Oin bagoiez, platerran presentaketa edo orkezpena egiten. Orduan, botako diogu mermelada edo konfitura apur bat, da tostada. Ipinten dugu, eta oin guk etxien egiten dugun izoskia. Astaiana eta zitrikuena da. Eta holantzi, badekogu etxien danok dastatzeko plater gozu hau. Espero dugu programa ondo disfruta izatea, eta Inigo eta biok agurra emoten dizuegu. Eskerrik asko!